Euskal Telebistako ikusleo Agurterdi eta egunon ongi etorri Oriotik, zuzenean Orioko barratik, ari gatzaizkizue Euskotren eta Euskal Label ligako 6. jardunaldia hasiko baitzaigu une batetik bestera. Orioko kanpina 13. bandera, hau badakigu, toki bihurri eta petrala da, eta gaur itsasoak une batetik bestera ea ikusten dugun zer ekarri digun ondoko itsasoa. 2 metrotik gora, hemen Orioko barran altura gehiago hartuko dute, eta batez ere haizea. Haize, nahasia eta azken irakarpenen arabera gainera, haizeak gora egingo du. Atzo, Pasaian izan ginen, han badakigu, Arraun Lagunak eta Zierbenaren garaipenak izan ziren, atzo ere estropada bikain batekin, gozatu egin genuen, itsasoan ere, antxe itsaso errea, izan genuen Pasaiako badiako sarreran eta gaur ere alakorik ez da faltako eta aurreratuko dizuet. Hemen lehenbiziko kaleak fama ikeragarri txarra badu, gaurko giroarekin, ez dakit bereziki kaskarrago eta txarragoa ez ote den. Lehenbiziko agurra, Eritz Hernandez, lankidearentzat, egun hon Eritz, galdera zuzena egingo dizut gaur, Zorabioaren aurkako pastilla ekarri dituzu gaur? Egunon Ibon, egunon Euskal Telebistako ikusentzule guztioi ere zorionez ez gara zorabiatzen eta beraz pastilla beharrik ez dugu, baina gaur badago hemen zorabiatzeko, Egunona esan dugu eta benetako egunona izango da gaurkoa. Zakit eritzen zuteko moduri daukagun. Bai, Ibon, bale Ibon, entzuten diazuela, abisatu diazue, esaten genuen, olatuak ditugu, haizea momentuz ez da indartsu, baina jarraitzen du eta aipatu duzu bezala areagotu ere egingo da. Eta zer gehiago eskatu igande goiz bati? Arraun kalitatezkoa eta itsasoa gainera hau jartzen badigu aurrean, nola ez, disfrutatzea besterik ez da tokatzen. Bueno, gupai gozatuko dugu eta egiari zor, arraunlariek ere egun hauek maite dituzte, pixka bat asmatu eskero, traineruan, atzuna izagirre entzuten genuen, aberia egin behar dugu eginez, gaur asmatu eskero, horrelako egunetan, aberiak egiten baitira, eta gainera, orantxe datorkit, gogora Euskal Label ligan, 3. eta 4. sailkaturik dauden, 2. txandan, hariko dira. Arraunlarientzat egun bereziak, itsasoko hauek, Eritz Hernandez, zeu izan zara, gaur ere hortxe, traineru, atoi eta arraunlarien artean, esaiguzu, zer diote, antzeman alduzu horrelako tentsio eta urduritasun berezirik? Alaxe da, irrifar gutxi gaur traineruen padokean, egiari zor, zeuden irribarrak, nik uste urduritasunaren irrifarrak zirela, gaurkoa lanerako eguna baita, aipatu duzu, lehen kale hori dela hemen txarra normalean, gaurkoan badirudi are txarrago izango dela eta inorketzuen nahi kale horretan nabigatu. Momentuz behintzat emakumezkoetan okerezpan abil, Ibaika, Hondarribia lehengo txandan, eta Ibaika izango dira kale hori izango dutenak eta beraz sufrituko dutenak. Aipatu duzu, arraunlari zein entrenatzaileekin izan gera, hauxe esan digutena, hauxe gaurko egunaz espero dutena. Azkenean postua da garrantzitsuna, orduan atzo postua ona izan genuen, 6. postu hori, zulotik anatatzeko, eta gaur beste estropada hon bat egiten dugun. Ez, oso nahasia egongo dela, txokolate moduko itsaso bat, eta, nik uste talde polita dakagula, blokea ina dakagula, eta aurrea jungo gea, estropada hon bat atatzen dan, eta postuak ere laguntzen digun. No, a ver, Remondo yo fui muy bien, ayer a regata de vatios, yo tengo bien claro que los 2 que quedaron delante nuestro tienen más vatios que nosotros, estaba clarísimo. El recorrido era perfecto el que hicieron, muy bien, y de espalda también va muy bien. Lo que pasa es que cuando son más fuertes y reman más, pues enhorabuena y ya está. En este momento es un día feo, pero feo. Hay bastante trapalla, la ola viene muy seguida, hay mucho viento y en mitad del campo regateo la ola rompe. O sea, ahí se rompe la ola y va a ser muy complicado hoy. Es un campo muy complicado. La que prefieren todos, las de fuera. Sí, porque si no el rebote aquí... Así de claro, sí, ensucia mucho. Y hoy se va con toda la ola viene hoy de Guetaria, que viene bastante un poco enfocado ahí, pero si me das las de fuera, mejor que la de dentro. Entzun duzue, Ramon Erostarbe, itsasoko azeri, itsasoko otso zaharra, eta horixe du, kale honek hemen sakonune handia egiten du, hemen Amesti mendiaren azpian, kostaldeak, eta hor gaurko giroarekin batez ere errepunpa, errebote handia sortzen da, eta horrek lehenbiziko kaleari eragiten dio Erostarbe jaunak ondo dakien bezalaxe, eta horrelako giroekin nabarmen kalerik onenak
kanpokoak izaten dira, edo entrenatzaile patroiek Iñaki Goikoetxea sagua horixe nahi izaten dute. Eta lehen aipatu ez badugu ere, izan dezagun, gogoan marea aldaketa izango dugula ordu batak eta laurden inguruan. Horra, bazterrak zuri, haizea ere bai, intxa aurrazala diruditen ontziak, itsasoaren zabaltasunaren erdian, eta jarraian, jakin dezagun, hor Mollarri arroka ere ikusgarria, nola astintzen duen, arroka azpiak, hauxe dugu medioa hemen jokatzen dira, estropadak, jakin dezagun, Orioko eremuaren azpikaldean, batimetriak ondoak zer erakusten diguen. Iruditan Orioko estropadari dagokion batimetria, barruko kaleetan, 0 kalean 8 metro, ondo gehiago 12 metro, boskarren kalean, 22 metro, Mollarri inguruko balizetan, 4 kaleak beraz sakonera oso antzekoa izango dute. Eta estropaderemuaren erdikaldean, 15 metro, beraz, hortaz, ontzi guztiek 4 kaletakoek ondo aldetik berdintasuna izango dute, behin Orioko barra libratu ondoren. 2 metroko bataz besteko olatuak izango ditugu, eta olatu horiek barrarantz iritsiala altura gehiago hartuko dute, eta 2 metro terdinguruko altura hart dezakete hemen Orioko barra inguruan. Ipar mendebaldeko haizea argi arrotu egingo dena, goizak aurrera egin ala bataz beste 2 metroko olatuak 10 segundoko periodorarekin. Ondoko itsasoak hori ekarriko digu beste kontu bat, haize olatua izango da, horra, ipar mendebaldekoa, beti ere, eta adi. Zailtasuna une honetan, bostekoa, baina iragarpenek adierazten dutena. Betetzen bada, 6raino ere igo daiteke goizak aurrera egin ala diogun moduan zailtasunak adi izan beharko dugu, hortaz, marea aldaketara ordu batak eta laurden inguru horretan. Ikusi duzue lagunok, bosteko zailtasuna eta irudionek horra kanpoko bigarren baliza gorria itxasopenetan nahaztua, eta gaur iruditzen dugu horra nola astintzen duen, lehen ere esan dizuegu, batetik ipar mendebaldeko ondoko itsasoa, gaur haizea norabide horretan sartzen da, beraz haizea eta itsasoak ez dira gurutzatuko, baina denak alde batetik jotzen du, hortaz kanporako luzeak, lehenbizikoa emakumezkoentzat eta gizonezkoentzat lehenbizikoa eta hirugarrengoa prankaz oso luzeak eta oso gogorrak izango ditugu. Eta hor ikusten dudanez, ea Eritz Hernandezek, esan baieztatu beharrik ez daukagu, puzgarririk gabe ikusten ditugu balizak, horrek esan nahi du, balizazaleek zailtasunak izan dituztela, puzgarri horiek jartzeko. Horra, Eusko Tren Ligako sailkapen nagusian. Arraun Lagunak buruan 38 puntu ditu, eta dagoeneko 4 bandera astindu ditu, Joana Altzuetek Orio bigarren 3 puntu gutxiagorekin. Tolosaldea da 3garren 30 puntu, eta bandera bat dituzte Erostar berenek. Ibaika 4garren 20 punturekin, 20 puntu ditu, baita ere, hortxe, Zumaiak eta atzetik Astillero, Hondarribia eta Donostia. Eta, pixkanaka, Eusko Tren Ligako lehenbiziko txandan hariko diren ontziak balizara hurbiltzen. Horra, tentsio aurpegiak gaur txandakideak bakarrik ez, gaur itxasua ere lagun behar bada bai, baina arerio izango dute batez ere kanporantz. Hondarribian aldaketa bat, Cortés jaunak egin duena 2 barka Nerea Amunarriz, sartu da 5garren Tosta Baborrean, estriborrean berriz, Ane Azpiroz, 4garrenean, Olatz Pagola, espaldara, Palkandiarekin Ama Guadalupekoa. Hemen, Zumaiarrak, 2 aldaketa bat atzeko txopan, Kike Manterolak egindakoa, Amane Jimenez, arraun luze hartuta, eta gaur beste 2 aldaketak, espaldan, Laia Aranbarri, Baborrean eta estriborrean Magi Iriarte. Han, kostauko kareleko palka ere ikusten diogu saregileak ontziari. 3garren kaletik. Horra, Donostiarra. Gaur Nikole Maroño, atzeko txopan, hori Bon Urbietak egin duen
aldaketa esanguratsuena, eta beste bi ere bai, bi abantelari aldatu ditu. Aizea Jauregi sartu da boskarren tostan, Maider Zumeta berriz, tosta bat aurrerago, 6. espaldan Amalia Solarentzat. Banda aldaketa eta hemen Kantabriarrak astillero aldaketa bat, Sara Vázquez prestatzaileak egindakoa, Alba Meiz, ababorrankean, laguntziak pronto beraz, lau patroiak, estatxari, heldu nahian, eritz, puzgarririk ez gaur, balizek? Ez, gaur ez dago puzgarririk, ez dute lortu behintzat balizeroek puzgarriak eta iragarki horiek esartzea, eta orain ikusiko dugu, zer nolako arazoak izango dituzten estatxak hartzeko, ikusi dezakegu denek Zumaiarrek eta Donostiarrek momentuz ez dutela estatx hori hartzea lortzen, oraintxe Zumaiakoak hartu du, momentu Donostiarrakok ere bai. Irtera azkarra izan beharko da Ibon, badakigu ez dagoela itxasoa asko zain egoteko, eta beraz, esan bezala, irtera azkar baten, zain gaude. Hala komeni, eta ara orain Donostiarrari olatua aldiarekin, olatu biziak, Malda, Peralte, handia hartzen dutenak, eta gaur eragozpen erantxiak izango dituzte patroiek, goiz osoan zehar, baina orain balizara sartu eta estatxari heltzean erabai. Bai, alaxe da, oraintxe Zumaiako patroiak estatxa soltatu behar izan du, azkenean olatu batek bultzegin baitio traineruari, eta nik ez dakitena da, Ibon, hemen semaforoen irtera izango dugun, edo legezarreko irtera bat, ze azkenean guztiak momentu berdinan ongi egotea zai izan daiteke. Nola nahi delarik ere, azkarra izan dadila, ontziek norabidea segundo gutxitan galduko baitute gaur. Nikole Maroño makur eginda hasi gara, denboraldiko lehenbiziko kostauko palkak ere ikusten. Bai, gaur palken eguna da, Ibon, urduritasuna nagusi zen padoken, eta palken kokapenak berebiziko garrantzia zuen, guztiek, zinta islante, ez da nola izaten den horrelako, zinta amerikano horrelako tankerakoa jartzen, eta gaur helburuetako bat alik eta ur gutxien sartzea traineru barruan, horrek, abiadurari eragin zuzena egiten baditio. Punpari ikusi alduzu, ura surratzeko horik erit? Momentuz ez, egia da izango dutela, gaurkoan ura sartu bai edo bai egingo delako, baina momentuz behintzat hemendik padokean ez dut askorik ikusi eta orain. Argi bandera zuria, oraintxe bota dituzte irizpide honez epaileak lanerako Darribia Zumaiarra Donostiarra eta Astillero uretako epaileak ere, oratu du bandera zuria, horra. Darribiako Ama Guadalupekoa, gaur kinork nahi ez duen kaletik. Zango da hor, Zikina eta Abarra, eta lehenbiziko xampan Donostiarra jarri da, estropadaren buruan. Eta aukera paregabea Ibon Donostiarrarentzat, badakizu Hondarribia eta Donostiarra daudela horbean borrokan alkarrik mokoka, gaur kale ona tokatu zaie Donostiarra itxarra Hondarribikoi, beraz aukera ezin dute galdu. Eguardi arte osoan zehar gogoraraziko dugu, baina gaur batetik beti ere norabide berean ondoko itxasoa, periodo honeko olatuak, eta Urazaleko haize olatua ere bai. Zumaia eta Hondarribia estropadaren buruan. Donostiarra bere kalea utzi eta Istriborrerako joera hartu du. Zaharritzeko hemen. Ura horrendik gorantz. Aztiko korronteak norabide argirik ez. Egun hauetan eta urte osoan ikusten ari garen baistatuz. Zaregileak ontzia buruan jarri da. Astillero ere, Igo Berriak aurretik, aurre denboraldian erakutsitako ontasun guztiak baieztatuz gaur. Orioko itxas Gazterreko, Gazpetra lerre honetan. Eta bukera, Matiaran buru, Aneberistain, Nagore Fernando. Txula, bi aurretik, txula! Bi aurretik, Hondarribia. Arranka korrolariak ere ikusi ditugu, gaur guztiek izango duten lana, baina kanporantz, treneruak gogortzen, arranka hori
Zanbuluka batera eta bestela ibili ezaten, ontziako gortzen, Brankako abantelariek izango dituztelan gogorrak. Donostiarra asko galtzen, Donostiarra dagoeneko 9 segundo galduta, estropada buruarekin. Baiako aurrekalaria, Baborretik, Naroa Karamendi ere, Donostiarren ontzian. Gaur Nikole Maroño, patrontzan. Horra, Maroño, ezker hanka, Rampaldo almakurtuta, hori ere patroiazko bere dute, zeinen garbi ikusten den, olatua nondik sartzen den. Estribor amuratik, garbi eta garbi, hor olatua, Donostiarrari oraintxe, batu txar bat. Zarribia eta Zumaia, estropada buruan. Ibizte txarrak Donostiarraren txat, sailkapenari begira. 24 paladan, Donostiarren pantxa ontzia. Palka txiki eta tapakiarekin. Aizea 16-17 kilometro orduko abiadura. Hortik gora egiten badu, ikostiko ditugu, azaltzen itxasoan lehenbiziko katxoiak, lehenbiziko zuritasunak. Zumaia bere kalea utzita. Baita Donostiarra ere. Hemen Astillero, Donostiarra, Brankaria Baborretik, gaurko giroarekin, komeni, horretarako gauza izan ezkero behintzat, Estriborretik iramatea. Eta Hondarribia, pixkanaka, aurkariei Branka bakarrik ez, atzeko txopa ere erakusten. Eta Ibon badirudi, lehen kale horrek momentuz behintzat, eragin handirik ez diola, Ama Guadalupekoari, lehen da bizik hasi eta batera lehenengo jarri da Miren Garbendiak zuzentzen duen trainerua, eta badirudi behintzat, hainbesteko eragina ez dela momentuz. Dana espaita kalea, eritz, beti dioguna, zerrendan garrantzitsuna beti, arraunen ondo egitea, maila ona ematea. Airean doa Hondarribia, ara, itxasoa gurea da, Saldi Borobil eta dotore askoa Miren Garmendiak esana. Itxasoa gurea da. Gu itxasoa gara, nahi duzuen moduan. Zerraunean ongi bukatuz. Aider Perez, Brankari lanetan. Gora eta bera. Boskarren minutua eta oraindik balizara heltzereko buska bat falta dute. Hondarribia, Zumaia eta Donostiarra eta Astillero segundo berean. San Anton Mendia, eskerrean orain, Mularri edo Umilarri agertu zaigu. Estriborretik eta Estriborretik, hori dio Miren Garmendiak, hor bestea, anolatua bestea. Garbi arraunean, pala garbi ateratzeak beti badu, garrantzia gaurkoarekin biderkatu egiten da. Segi luze! Segi! Segi! Zazpi, bost, hemezortzi! Gehiago nahi gau! Segi goziati! Barruan goaz ikusleok, Hondarribitarren traineroaren barruan goaz, Miren Garmendiarekin. Ansia boga. Aider Perez. Falka horrek ez dio lagunduko. Baborrak abantean. Zaz, arazori gabe. Haitzeak sartuko ditu ontziak pixka bat barrura. Paula Bilelia. Zabaltxo bezala. Bueno, hor nonbait. Donostiarra eta Astilleroren artekoa. Donostiarra aurretik. Astillerok denbora asko galdu du. Lehen luzearen bigarren erdi horretan. Beraz, postuak kalearen arabera finkatuak. Hondarribia, Zumaia, Donostiarra eta Astillero Bilaxoan ekutzitako traineruarekin. Kontuak bestelakoak izango dira. Barrurantz etorri behar.
Espainiarrak metakrilatozko falkekin hauek ere, estriborrean. Nola ikusten dugun ontzia, Siaz kabezela modutuz. Hori izaten da, eragozpenik handiena, halako egunetan ontziak gogortzea. Ea barrurantz, besteak beste, zain dezagun lankideok, Miren Garmendiak hartzen duen norabidea. Oso maniobra arrunta izaten da hemen lehenbiziko kalean, ondoko treniruak utzi ezkero bintzat, baborrera jo, bigarren kalea hartu, eta azken unean, Orioko barra alegia 0 kalea bilatzea. Zumaia barrurantz, eusten, eta Donostiarra denbora janez biontziei. Donostiarra oso ongi dator barrurantz. Ananana Garmendiak, besoa etzata. Du dio olatu horri. Zumaia gure kalean dago. Eta Donostiarra Zumaiarenean. Argi. Zumaiak bi segundu jaldizki Hondarribiari. Egon kortuta erabat, diferentzia Hondarribia eta Zumaiaren artean. Hortxe, bultzakako lanean. Patroiarentzat lanik txarrenak izaten dira. Berriz, Amane Jimenez, goiko trampaldore egota. Olatuak hartzeko ezinbestekoa da, ontziak gogortuta ekartzea. Astillero ikaragarri sufritzen gaur. Badu, ea abisuan hori, Donostiarrari. Baile jauna, nik ez dut paulertzen, edo hobeto esan da, eta errespetu osoarekin diot, nator bat, Hondarribia eta Zumaiarekin nahikoa tartea bai baita, eta Zumaia eta Donostiarraren artean ere bai. Eta larri ibili gaur, ontziak denak bata bestearen atzetik, erreskan, hilaran, sartzen ikusten baditugu. Astilleroko ontzia ikusi dugu hor, gurutzatuta. Zumaia eta Hondarribiaren artekoa, egonkortuta, guztiz. 6 segundo. Donostiarra. Baina emaitza hobea lortuko du. Ibon Urbietak prestaturiko ontziak. Ontziak gogortzeko eta ontziak gogortzeko. Horein bai, Miren Garmendiak istriborra bilatzen du. 0 kalea. Erritmoa ere sarritu du. Ama Guadalupekoak. Baina hori guztien da, zikina batetik eta bestetik. Itxaso irakiten. Ura heltzean bezalaxe. Anolatua Zumaiak. Anolatua Zumaiak. Hanka olatua eta orain Zuloa. Orain bailaran sartu da. Zaregileak ontzia, hortxe jarriko zaio bestea. Zalanei keragarria dago gaur. Garmendiak eutxi dio olatu horri maizuki. Hogei baino geixea, gore bai, miren. Garribiak Zumaiari 10. Eta bestearen atzetik, jaran laguntziak. Kapada espada ere, zer nahi gertatzen delarik. Txanda irabaztea komeni. Eta lehenbiziko hau, Ama Guadalupekoarentzat izango da. Horra, Miren Garmendiak bestolatu motz bati heldu dio. 0 kalea bilatu. Zerpeseak ora. Azkeneko hogei, Jimenez dugu amane. Azkeneko 10 paladatan sartuta, Hondarribia. Lehenbiziko kaletik, olatuaren bultzadarekin sartuko da. Oraintxe, 12 minutu eta 2 segundo. Ea, Zumaiaren denbora.
10 segundo bukaeran. Donostiarra Astilleroren aurretik gaur. Baina Hondarribiak gutxienez, beste 2 puntu aterako dizkio. Horra, Arrankaldiaren bultzada, zeolatu bizia. Horixe lantzaldia, Donostiarrak hartu dutena, eta Astillero laugarren izango da lehenbiziko txanda honetan. Honen bestez, Hondarribiako Ama Guadalupekoa, Garaile lehenbiziko txandan, horra, arraularien poza, lan ederra egin baitute, 12 minutu eta 2 segunduko denborarekin. Iragarkientzat, tarte koskor bat, eta segidan gara bueltan, Orioko barratik. Zia pixkat, gotzen emenikan. Edo emango deu. Zia! Agur terdi, estropada zale, ostera ere Orioko barratik. Horra, Arroka Bazterrak zuri. Toki Biurri eta Petrala baita hau. Lehenbiziko txandak denbora eta sailkapuen hause utzi digu Hondarribia aurrena 12 minutu eta 2 segunduko denborarekin. 10 segundo nekezago, bigarren Zumaia, hirugarren Donostiarra 25 segundora eta laugarren Astilleroko Kantabriarrak 36 segundora. Eta ez dakipa eritzek ondoan baduen protagonistarik. Ez, Ibon, momentuz ez, badakizu zer nolako latu. Bai, enaiz harritzen. Trainerutara hurbiltzea ere gure untziarekin bildurra ematen du gero badakizu arraunak eta purtzen eta direlako, baina segituan izango du Miren Garmendia patroia gurekin. Eta gutxinekoa materiala da, hor atzaparra edo ukabila edo hankarrapatu ezkero, hori ezera txarrak izaten dira. Estilu txarrak izaten dira. Beno, horixe lehenbiziko txandak utzi diguna, besteak beste, Hondarribiak Donostiarrari beste 2 puntu atera dizkiola eta peko borroka horretan luzatu edo handitu egingo direla abantailak. Bigarren txandan, Ibaika joango da gaur inork nahi ez zuen kaletik, lehenbizikotik. Bigarrenetik, etxeko trainerua Orio, hirugarrenetik Tolosaldea eta laugarrenetik liderra Arraun Lagunak. Ontziak pixkanaka, batez ere Ibaika, ari da sartzen. Eta gaur, Iñaki Mendizabal prestatzaileak, beti ere azken estropadako eskifaiarekin alderatuta, 3 aldaketa egin ditu. 2 boskarren tostan, Elene Teletxea eta Usue Rodriguez. Eta Nora Urbe gaur ere lanerako. Haze isiltasuna, entzun egiten da isiltasunara. Eta hauek ere isilik, tentsioa nagusi, traineru barruan. Broma gutxi hor, gutxi ez, bat ere ez. Orion gaur Patxi Frantezek 4 aldaketa egin ditu, Baborrean 2, Ondiz Leku Barri 4garrenean, Nagore Urdapileta Bidaniarra 5garrenean. Ainhoa Etxenike berriz, 6garren, Tosta espaldatik hariko da, estriborretik, eta Piñeiro aurrekalari lanetan, atzo Mireia Urangak bete zuen tokian. 3 traineru ikusi, eta 3 isiltasuna, horrek dena esaten digu. Tolosaldean gaur, Erostarbek 3 arraulari sartu ditu. Indar freskoa, Nerea Agirrezabal eta Ainhoa Tolosa, 3garren tostan, Ababor espaldan berriz, Aizea Saez eta Itxaso Aizpurua, espaldatik Mazta Tosta Baborrera, ekarri du. Eta ja, liderraren ontzian, ze giro daukagun. Hemen ere, isilik. Zundu ezagun. Ibon? Bai, Eritz. Bai, gurekin baitu, jada, Ama Guadalupekoko patroia, Miren Garmendia, Miren zorionak. Eskerrik asko. Lehen da bizi, estropadazia aurretik, esan dizuenean lehenengo kalea duzu, ze pentsatu duzu? Bueno, betikoa ez, pixkat sorte txarra ukitzeu normalian, baina gustatzeu ere azkenean kale txarra onaita edo kale txarretik irabaztak ere, gutzako saltxa puntuiaka eta gogo hondiak inatea geha. Horre mala hostia puntuai eman digu eta oste nahiko nahin deula.
Kale txarra, gero nola topatu duzu, joateakoan aurretik joan zeate, bueltan zertxo bait murriztu dute alde aurkariek, baina ez dakit nola aurkitu duzu. Bai, junakuan pixka rebotia, zeon hemen betiotea pixka paretako rebotia, baina ez du ez dara oso gaizki aurkitu. Beroketatik oso sentido hartu du kanpoaka, eta botia nabegatzen zijoan, geho bueltan egia da pixka momentun baten ja goizegi hasigea zero kalera juten, eta hor pixka zigzag batzuk egin behar izan ditugu, baina uste jokaldi hona izan da azkenian. Olatuak, momentuz haizea ere badaukagu, arraunlariak zorabiatuta, hau eskatzen diogu arraunari gu behintzak, zue sufritu egiten duzu, ez dakizuk ere hau eskatzen diozuna. Bai, nahi hau gustatzen zaigu, behai ere, esaltxa gustatzen zaigu, hortan entrenatu dugu, azkenean gutxi geha, baina blokearra dakau, eta itxasua dagoen guztita, kiston txuleria ginateatzega, eta uste oso ondo ite deula. Bueno, momentu zuena demora honena miren, zorionak, eta ea zer gertatzen, ea zerbait aldatzen dena haize aldetik behintzat. Hoida, espero, errezatzea bain. Zorionak. Mila esker. Garmendia, berak esan du, txuleria hitza ipatu du. Beno, arraunlagunaken aldaketa bat. Udanekoen aga ikusten aldu ze hor, Estribarreko bigarren tostan. Bera jarri du hor. Etxabe jaunak Julear Kotxa espaldara eraman eta Anetiaz gaur lehorrean beraz aldaketa bat eta bakarra. Ibaika, Orio eta Tolosaldea prest gertu pronto, anenfilazioak eta pixkanaka joan altzuet. Ontzia zuzentzen ari zaigu. Argi, lehen epaileek irtera azkar eman dute eta orain ere ala komeni. Ugarte, Etxaniz eta Perez gertu. Altzuet oraindik. Postura galduta. Horretxe estatxa, ezkerreko zaparraren hartuko du, oraindik eskubikoarekin helduta dauka. Horentxe! Bueno, hortxe, arraunlagunak postura galduta harrapatu du, baina lau ontziak lanerako ditugu. Izango goan, arraunlagunak buruan lau estropada irabazita. Tolosaldeak bat irabazi zuen, pasaden larun batean, itxaso mugituarekin, ura ere, Donostian eta hemen, etxeko trenerua Orio, bost estropadetan, bost aldiz izan da. Bigarren, Patxi Frantzesek prestaturiko taldea. Lehenbiziko referentzia, Tolosaldearen aldekoa. Segundo bat Oriori. Ibaikari bat, arraunlagunaki bat. Han olatu aldia, olatu galantak 2 metrokoak. Belbeltzak, ilunak. Ontzirako izan momentuz. Atroitenak bere kaletik, kaleari eutxiz. Argi Tolosaldeak lehenbiziko minutu, borobila bikaina osatu baitu. Iarrauni Ibaikari 3, Oriori bat. Egiarizor, bai, arranketa horrek ez zuen aitzegeriek Estriborrak palongi bukatuz. Analtzuet. Bukatzeko eta bukatzeko. Etxanizek. Beno, Tolosaldeak eusten dio, momentuz, sufritzen ari dena, Ibaika. Exageren nunca. Eso es. A disfrutar. Ramon Erustarbe entzun duzue, Tolosaldekoen prestatzailea. Gozatzeko, Garondoa aipatu du. Alegia, Bizkarrezur osoa sartzeko palada bakoitzari. Batez ere, itxasoaren aurka. Itxasoan izaten dute Tolosaldekoak, Ibon, baina helen entzun diogu Ramon Erustarbe izaten ez hain trapaiutzu edo ez hain zikin, momentuz behintzat, barrualdeko trainerua sekulako estropada egiten ari da. Zarra amorratu baitago, argi, Ibaika 5 segundo galduta, arraunlagunak 6 segundo galduta, eta erdiko kaleko 2 ontziak prankaz, badoaz.
badoazenez. Eta ostera ere, Tolosaldearik onena, Itxaso mugituarekin, ari zaigu, agertzen. Eta Oriotarrak beti bezain irregular, Anerostarbe. Oso ondo, Nerea. Luzatu, luza. Terminamos. Termina. Luzatzeko eta luzatzeko, eta arraunketa bukatzeko. Hor, atzera eta aurrera ziezkero, alperri baita. Itxasoak arraunlariak tostatik ateratzen ditu. Anetxaniz. 2 minutu eta 40 segundo. Oraindik 2 minutu terdi gutxienez falta dituzte, balizara heltzeko. Lau ontziak bere kaletik. Lehenbiziko aldiz, GPS-ak Orioren pranka, jarri du aurretik. Eta gero, etortzeko kalei dagokionez. Etxanizek 31 eskutik izango du. Tolosaldeak eta beste 3 ontziek iztriborra bilatuko baitute. Abiadura berean, 2 ontziak, oso garbi biak, baladak txukun ateraz, Ibaika bederatzira, Arraun 10, sufritzen gaur liderra. ¡Atrás! ¡Golpe! Arrutiu Bina Gaztelu Mendi Azkonobi eta Badiola eta Etxenik Estriborreko bandan Orion. Tolosan, López, Bezerril, Tolosa, Egue, Zelaia eta Leonet. Ara bibrankak, gora eta bera, agertuz eta desagertuz, hau Itxasoa baita. Hau ez da kiroldegia, hau ez da ergometroa. Marinel giroa behar du gaurko giroak. Oriok argi dagoeneko bigarren segunduare lortu baitu, bere alde. Eta droneko irudiak erakutsi digu nabarmen, bi patroiek norabide ezberdinak daramatzatela. Ibaika 13, Arraun Lagunak 15. Lehenbiziko kaletik Ibaika sufritzen, eta liderra laugarrenetik ere bai, gogotik gainera. Lehenbiziko aldiz, 3 segundo, etxeko treneruaren alde. Ate joka dabil, aspaldian, eta gaur izan aldaiteke eguna. Laester jakingo dugu, bi treneruen artean, diferentzia bat. Istriborretik, Oriotarren prankaria. Baborretik, Arene Portularrume, Tolosan. Ea ziaboga, Zabalegotik dator Orio. Nerea Perezek orain dizuzentzeko dauka. Ikusten zule izango gogoan. Trabesten direnean, gera ditzagun kronoak. Han etxeko trainerua, pa! 6:14. Eta pa orain txe, 6:18. Atzetik Ibaikaren branka sartuko da. Arraunenaren aurretik. Errenteriarrak, bai! 29, altzuetek ere bai, 30. Beno, argi eta garbi, denborarik onenak bigarren txandako, ontziek egin dituztenak, eta une honetan, Arraun 5. litzateke, eta Orio aurrena, estropada horrela bukatuz gero, Oriok lidertza eskuratuko luke. Beno, azkenean, Ibon, bigarren izan dira estropada guztietan, hori sari potoloa, bandera sari potoloa balin bada hori ja sekulako sari izango litzake San Nikolas ontziarentzat. Bueno, eta badakigu ligak eta irabazteko egun txarrak salbatu behar direla. Eta gaur trantzean Arraun Lagunak. Orio eta Tolosaldaren artean, 3-4 segundo. Orio da bigarren kalearen jabea. Beraz, hau ez da, bus jokaldi bat, ez gabiltza musean, baina 30 eskutik, Maide Erretxanizek du. 5. segundoa. 8. minutura goaz, eta Oriotarrak 5 segundo aurretik.
Begira, zen horabide dakartzaten bi patroiek. Nerea Perezek, estriborrera joko luke gustora, baina ez usten ordea. Maider Etxanizek. Rampaldore igota Etxaniz. Bere lehenbiziko bandera izango litzateke. Bultzakako lanean. Hau ez Maider, bost ere bai. Hori, olatua baborretik. Hanka olatua entzun alduzu baina eritz. Hanka olatua. Bai, alaxe da eta... Hankatik sartzen den olatua. Olatu gabeziarik ez dugula gaurkoan Ibon, nik ez dakit hanketik edo zerutik, baina olatua eta mugimendua badago zorionez ikuskizunerako. Eta hori aprobetxatzen saiatu beharko dira patroiak zein arraunlariak. Babor hanketik sartzen da, begira zeinen garbi ikusten den. Eta ontzia patetik bestera azpiti pasatzen du. Asko tesorekatzen du ontzia. Antolosa heldu Nerea Perezek heldu dio olatu horri. Bai! 6 segundo, bi ontzi Oriotarren alde. Ez dakiro izango gaur hemen. Etxeko treneruak bandera astintzen badu. Eso es, Nerea. Oso ondo, diferencia en la ola. Diferencia al hueco y el tiro. Une honetan, Ibaikak arraun lagunaki, 3 segundo. Gaur, sailkapenerako eta egun oso garrantzitsua izan daiteke eta 8 segundo horien alde. Lanak bukatzea falta. Ea segiro Oriotarren ontzian entzuteko moduri badaukagun Maider Etxaniz. Kaleari eutxiz, hor joan egintzaio ontzia pixka bat. Ontzia joan egintzaio pixkat. Baborrerat, bai. Hankeina dartu du nabarmen. Hankeina dartu du, ezin izan du olatu hori gogortu Etxanizek. Benetan baitago. Oso exigentea patroientzat, oso olatu teknikoa. 2 segundu jandizkio. Keina horretan, Tolosaldeak hori. Beste bat ere bai, hau etzaigu bukatu. Baborrei eskatzen die. Bigarren kaletik, bi ontziak, baina orain Tolosaldeak badu aukera lehenbizikora joateko. Zer erabakiko du. Nerea Perezek, biek olatu orain, biek olatua. Baiaran Tolosa. Bueno, berdintasuna eta emozio izan dezakegu, Eta ikusi duzue, keinada bakarrarekin, 3 segundu nola joaten diren. Orain heldu dio Etxanizek. Olatu horri. Heldu dio olatu horri. Bai. 8 abantaila. Olatu Baiara, orain Tolosak olatua. Eta Oriotarrentzat izango da bandera. Oriotarrentzat izango da. Zuloan horiak, orain jarriko zaie beste olatu biziazkoa. Eta olatuarekin, sartu eta 6. jardunaldian etxean lortuko dute. Ligako lehenbiziko bandera Oriotarrentzat. Bai, olatuarekin Oriotarrak. Tolosaldea 2. Ea Nerea Perezen ontziak. Bai, hauek ere. 9 segundora. 11 minutu eta 51 segundo. 3. lekurako ea Ibaika eta Arraunen artekoa. Errenteriarrentzat. Bai. Eta argi. Arraun lakunak 5. lekura joango baita. Epaileek denborak bedeinkatu behar dituzte, baina Jaun Andreok iraultza sailkapenean Oriok bandera ez ezik ligako lidertza ere lortuko baitu. Itxaron dezagun pazientzia pixka batekin, baina egun ezin borobilagoa Oriotarrentzat. Esan ari ginen, ate joka ari zirela
ezin ordea barura pasa, eta gaur bai, ataritik pausoa eman, eta garaipenerako bidea eman dute oriotarrek, non eta etxean. Eta giro izango, zenez giro izango gaur. Bueno, horrun ere batean ikusten duzue, Etxanizekina darekin emozio puntua jarri dio, 8 aurretik ziren oriotarrak, bostera etorri da, Tolosaldea, eta ostera ere bikaina asmatu, eta denboraldiko lehenbiziko bandera, horientzat, Lagunak entzat, egun, apala, boskarrenera, jetxi baita, liderrak gaur, Ibaikak ere, zentxa, aurre hartu dio, eta Hondarribiak, parka, lehenbiziko txandan aritu denak, eta Patxi Frantzez prestatzailea, horra, denborak, behin betikoak, oriotarrentzat, bandera 11 minutu eta 51 segundo, 9 segundora, Tolosaldea, 20 galdu ditu Hondarribiak, Ibaikak 27, Arraun Lagunak, Boskarren 28 segundora, Zumaia 6garren, minutu erdi pasatxora, Donostiarra 7garren, 45era, eta 56ra, 8garren lekuan, Astillero. Eta honek, zer eragi duen? Ba hause, eguneko beste albiste nabarmena, lider aldaketa Euskotren ligan. Ara, Orio sailkapenaren buruan, 53 punturekin eta dagoeneko bandera bat ere badu. Bigarren, Arraun Lagunak 52 punturekin eta 4 bandera. Tolosaldea 3. lekuan 37 puntu eta bandera bakarra. Ibaika 4. Zumaia 5. Errenteria eta Zumaiaren artean 2 puntu. Hondarribiarentzat egun ona tartea zabaldu baitu. Beko postuarekin 6. da, berreskuratu du. Postu hori Astillero 7. eta Donostiarra 8. 12 punturekin. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin baitugu Maider Etxaniz irrifartxu bat, Maider azkenean, bigarren azkenean, gainera etxeko estropada eta zuena da. Bai, ate joka genuen egia esan, eta etxean ilusio bikoitza egiten du gaina. Zaila zo, minio, bagenekin gure lanian jarraitzen baldi ban genuen, guria izango zela eta laxi izan da, osake, oso pozik. Gaurko kale inorketzu nahi, zue bigarrenetik joan zarete, ez dakit bigarrenetik nola ikusi duzun estropada, nahiz da gaur kale guztietan zegoen zaila arraun egiten. Zuk zantzu, kale guztiak batzuten zehoze, guk bigarrena ilusio guztiakin hartu dugu, ez dakit ona hotxarra zen, berdin du aldakelan jasan dugu dena matea teko ginela, eta berdintzun lehenengoa bigarrena, 3. o 4. izan. Bueltaruzkoan kina txiki bat egin dizu traineruak zer sentitu duzu momentuan? Bai, kostatu indit kontrolatzia batez momentu batian. Esaten nion ere estriborraian gelditu. Bino, bentaja ba genuen, eta lasai hartu dugu. Maider, ze pasada burutik egun hauetan beti bigarren geratuta, ez dakit, pentsatzen dute, tristura ere izango zenutela, amorru ere bai, ez dakit nola kudeatu duzu egoera? Tristura ez, egia esan oso lan hona indugu 6 estropada hauetan. Penakin, pena pixkal bai, bino gure lana oso ona izan da eta oso pozik indako lanakin. Kerez banabil zuretzat lehenengo bandera, Oriorentzat denboraldi honetan ere bai, eta lidertza, azkenean guztia hartu duzue. Dena, eskezin dut ez gehiago eskatu, ontxenoz oso pozik. Eta lanian jarraitzeko gogo gehiokin. Lana orain utziko dugu, orain disfrutatzea tokatzen da, disfrutatu merezi duzu eta datorren astean ikusiko da liderreko elastiko eder horrekin. Eskerrik asko. Maider Etxaniz, normala den bezala etzaio irribarrea sartzen, aurpegian, eta horra Miren Garmendia, patroi onaren sariketan buruan jarraitzen du, 37 punturekin, Hondarribiko patroiak gaur 5 puntu eskuratu ditu Miren Garmendiak eta Hondarribiarentzat aipatu dugu egun oso ona, eguna 7. lekuan, 7. postuan hasi baitu eta 6. etorri da. Horra, patroirik onenari dagozkion 8 puntuak gaur Donostiarrarentzat Nikole Maroñorentzat ondorez, Nerea Perez, Maider Etxaniz, Miren Garmendia, Altzuet Ugarte Fernandez eta Jimenez. Dagoeneko nahikoa irizpide eta kriterioa daukazuezuek.
Ikusleok, zuek erabaki, zuen iritzia ere gustura entzungo nuke, sariketa honen inguruan, eta sailkapen nagusian, Garmendia, 37 punturekin, lider, ondoren Maider Etxaniz, lau gutxiagorekin, eta atzetik, Nerea Perez, Inge Ugarte, Nikole Maroño, Lara Fernandez, Joan Altzuet, Amane Jimenez, Naroa Goikoetxea, Nagore Osoro, eta Amaia Apesetxea. Eta ikusleok, sartu nahi alduzue, Oriotarren ontzian, azkeneko minutuan, sar gaitezen horien, traineruan. Segi lanian! Segi lanian! Oh! Oh, segi! Segi, babar! Segi! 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 Segi ona! Segi ona! Segi! Segi! Bandera, neskak! Batze bikin! Bat! Segi, bandera! Ah! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Atrás! ¡Goazen! Eskaka marriko bat! Bat! Bi! Iguai! Ai! Goxatu azkenak! Goxatu! Ai! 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 Horra Oriotarren azken paladak, Oriotarren poza. Arraunlariak hitz kutxunak baditu, arraunlariek badituzte, kutxunena Oriotarren ontzian, 20 paladaren faltan entzun dutena. Baldakizu zeineritz, nahi izango dizut. Bandera, bandera! Eta ez hori bakarrik Ibon, bandera eta lidertza gaur arraunak 5. tokira joan bada. Aurreko estropadatan izan gara nola zeuden buru horiek, aipatu dugu Maiderrek, amorru puntu batekin, uretaratzen zirela estropada bakoitzero, gaurkoan sari bikoitza lehen bandera, gainera berarentzat ere lehena, eta liderraren maiota orain defendatu beharrekoa. Hori etzen izan, txapelketetan ez genuen trainerua testeatzeko gehiagirik izan, baina ikusi dugu badabilela trainerua, bigarren gaur lehenengo tokia beraientzat eta orain disfrutatzeko momentua tokatzen zaie San Nikolas ontzikuei. Pentsa, Gipuzkoako txapelketan, hementxe, Orion, egun oso goraberatxua izan zen, baina orduan ez zuten lortu, Euskadiko txapelketara sailkatzea Oriotarrek, arrezkero, zenbat pauso eman dituzten, eta besteak beste, Patxi Frantzesek berak aitortu digu, hor iruditan ikusten dugun emakumeak patrontzan, Etxanizek eman duen, pausoa besteak beste, Aitor Carrillo ere, laguntzen ibili dela. Eta Patxi Frantzes aipatuta, zegoen pozik entrenatzailea, gure hurbilkeran behintzat arraun bat apurtu da, eta momentu zoriontasuna ez da osoa behintzat. Bueno, barruan izango du, agertuko zaio, eguna bukatzerako. Bueno, Orioko 14 errepasatuko dugu gaur, estriborrean Ane Arruti, Andrea Ubina Irati Gaztelumendu. Gaztelumendi itxaso asko nobita Naia Badiola eta Ainoa Etxenike. Brankari, Diki Piñeiro eta Baborrean, Amaiarregi, Nagore Iturralde, Claudia Armora, Ondiz Lekubarri, Nagore Urdapileta eta Oiane Iraola. Eta atzo arraun egin zuten, Udane Oiosek, Editurangak, Mire Jaurangak eta Usue Urrak. Liderraren mailota Maider Etxanizentzat. Amaia Barredo, elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantzako sailburuak emana. Eusko Label, txapela ere, Amaia Barredok, eman dio, jarri du, eskura Borja Rodrigok, eman baitio. Txekea Unai Patonek, ekarria da. Ez espera jantzi du, txapela, Maider Etxanizen. Inori eman gara. Aste osoan eskentzeko. Eta Patxi Frantzes, aipatu duzu eritz, pasako saioa zerrea. Bai, pasa behar bai. Arraun bat puzkatzea, ez da inoz, pozgarria, baina zango du. Gaur, barrua inarrozi dion, poz hori eta orain, bandera herriko alkatean Euska Esnal, Andereak emango dio, Maider Etxanizi,
Orioko 25. bandera. Orioko kanpina 13. Zorionak oriotarrei, nola ezpa. Noiz etorriko urteko lehenengoa eta etxeko estropadan. Horitxe gertatzen da. Abilenari, ate joka eta abilenari, loteria ere jokatzen ez zuenari etzaio tokatzen. Bandera ere ez da hola eta hola irabazen eta inork ez dezala pentsa gaur hori loteria tokatu zaionik. Hemen atzetik lana baitago. Lanbeltza eta erruz. Zabaldu ontzian eskak, arraunak, boraltxatuta ikusi nahi zaituztegu eta dagoeneko barraren kaiaren babesera sartuta. Bi eta hiru. Gora arraunak, zorionak oriotarrei. Horra, kirolarien, irrifarrea eta poza. Hauxe, egunak utzi digun, lehenbiziko irudi, esanguratsua oriotarrak banderarekin. Norabideak ere ikusi nahi ditugu, laguntziek eraman dituztenak. Kanporantz zait iruditzen, aparteko zerarik izango denik, lehenbiziko kaletik Ibaika bere kalea, Oriok ere bai, pixka bat zabalduta bukaeran, ara Tolosa etorri da, pixka bat estiriborraldeak gero zabaldu egin behar, eta arraun lagunak ere, bai, ez ustekorik ez. Ibaika zabaldu egin da, horra, hor, stop, geina hortxe non ikusten den, nabarmen, nola jontzai honetxan izit, atzetik nola gurutzatu duen, Tolosaldeak, metro gutxien, nork egin ditu, bigarren kaletik, Oriok, eta gehien, 3 gehiago, lehenbiziko kaletik Ibaikat, baina 5 metro, baino ez. Bueno, norabidetan, beraz, ez ustekorik ez, eta honen bestez, iragarkiei, beste tarte bat zabalduko diego, eta jarraian, Orioko bandera, Euskolabel Ligako 6. jardunaldia, Orioko barratik. Ez zaitezela inora joan. Orain datorrena, zer esanik ez, atención. Acometemos ya en breve la 6ª jornada de la Euskolabel Liga masculina. Orioko kanpina 13. bandera izango da. Gizonezkoetan ere, Orioko estropa den 25. estropada.